hasiko dugu bigarren txanda, kafe ondorengoa, eta bueno, gurekin daukagu Anel Arrinaga. Anel Arrinaga soziologian doktorea da eta soziologia irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta parte hartu ikerketa taldeko kidea ere bai. Bueno, ikergai ugari izan ditu, bueno, ba, urteak daramazkilako ikertzen eta argitaratzen, baina bueno, besteak beste aipatzearren, ba, bai hezkuntza, bai generoa, bai politika, hizkuntzaren soziologia eta kultura ere bai, eta euskal kultura. Eta hain zuzen, bueno, tesi doktorala ere hortik egin zuen kulturgileak eta kulturaren esparrua, euskal kulturgileak, euskalgintza mugimenduaren eraikuntzan. Bueno, lan ezaguna, edo bueno, esanguratsua bentzat, gutzako batzuentzat. Esan dut, parte hartuz ikerketa taldeko kidea dela, eta hain zuzen parte hartuz ikerketa taldeak Iparregoa fundazioarekin batera, ba justu martxoan bertan ikerketa bat jarri zuen mai gainean, ikerketa kuantitatibo eta kualitatibo bat, Euskal Estatua irudikatzen izenburukoa, eta bueno, ba, ikerketa hori berbada entzungo zenuten, edo izan zuen bere zabalkundea prentxan eta edabideetan, eta hainbat datu eta hainbat interpretazio ba, interesgarri eta deigarri ba, ekarri dituena da, ez? Eta orduan, bueno, ba, anek pixka bat horretaz hitz egingo digu, ba, ikerketa horrek zer ekarri duen, eta hor bazen ikerketan eta aurkezpenean ere uste dut horrela nabarmendu zenutela, nolabait zuek estatuaren gainean egindako inkesta bada eta nola estatuaren alde edo kontra zeudenen artean multzo handi bat noraino dagoen prest eta ze baldintzapean dagoen prest bere erabakia aldatzeko alde edo kontra horretan. Eta, bueno, hori izan zen pixka bat, agian niri bentsate atentzioa eman zidana. Bueno, orain anerekin, hiru ordu laurden edo, ondoren galdera txanda, eta nire zune. Eskarek aso. Hau zela, bizu. Bai. Bueno, egun onden hoi, hasi baino lehenago eskerrak eman nahi dizkiete ikastaroaren antolatzailei, ikastaro honetan parte hartzera gonbidatu nautelako, eta hemen zaudeten guztioien oski eskerrik asko zuen arretagatik. Nik gaiaren izenburua horri pini dut, estatua, abertzaletasuna, euskera, eta hitzaldiaren izenburuan agertzen diren kontzeptuak aintzat hartuta, ba, hiru gai edo atal bereziko ditut hitzalditxo honetan, eta atal bakoitzari buruzko, bueno, ba, zertzela da batzuk baino ez ditut aipatuko, denbora mugatua delako alde batetik, eta gero behar bada, ba, ez da bai da izan daitekelako, nik esan dezakedana baino interesgarriagoa, ez da. Aleginduko naiz beraz aurkezpen laburra egiten. Lehenengo atalean, iazko urtean zehar parte hartu ikerketa taldeak Euskal Estatuaz egin zuen azterketatik hartu ditut, ba, euskalgintzako eragile batzuen gandik hartutako iritziak edo Euskal Estatuaz, eta beraz iritzi horiek aipatuko ditut lehendabizi. Gero bigarren atalean oso labur ere, euskal nazionalismoak euskal nazioari buruz azken mende eta erdian egin dituen formulazioak ekarriko ditute gogora, ikusteko batez ere zein leku eman zaion euskerari definizio horietan. Eta gero azkenik hirugarren atalean euskararen aldeko mugimenduaren edo euskalgintza deitzen den mugimenduaren bilakaera azalduko dut, euskal nazionalismoarekin izan dituen talkak edo ikusteko. Bueno, aipatu dudan euskal estatuari buruzko ikerketaren barruan, sakoneko elkarrizketa batzuk egin zitzaizkien, ba, euskararen aldeko mugimenduaren sektore desberdinetan aritzen diren eragile batzuei. Eta orduan, balizko euskal estatu batez galdetu zitzaien. Elkarrizketa horietan nabarmendu beharreko lehenengo gauza da elkarrizketatutako pertsonen artean
Ba, ez dela zalantzan jartzen beraien ikuspegitik eta beraien interesetatik Euskal Estatu baten premia edo Euskal Estatu baten ezinbestekotasuna esango nuke. Hau da, elkarrizketatu genituen eragile horien artean ez dago estatua bai ala ez eztabaidarik. Estatua, bueno, ba, ezinbesteko tresna politikotzat jotzen da hizkuntzaren berreskurapena lortzeko. Eta hor, bueno, ba, badago txilardegiren gandik datorren hildo bat kulturatik eta euskalgintzatik estatuaren beharrezkotasun hori edo aipatzen duena. Ez da hori nahiko argi dago. Baina aldi berean, elkarrizketetan argi geratzen da, ez diotela erabateko lehentasuna ematen, ez diotela lehentasunik ematen estatuari ere. Estatuak argi uzten dute tresna bat izan behar du, ez helburu berez. Gero gainera badaude zalantzak gaur egun Euskal Esparru Nazionalistan sortu diren zenbait proposamenen aurrean, ez da? Zalantza horiek nondik datoz? Ba, batez ere estatu hori edo balizko estatu hori bultzatu edo eraiki beharko lukeen subjektu politikoaren inguruan sortzen dira zalantza horiek. Parkatuko didazu, baina ahotsa nahiko txarto daukat. Orduan, eragile hauek oinarri etnikoa duen Euskal Estatu bat hartzen dute helburu kulturaren ikuspegitik. Euren ustetan, balizko estatu baten zeregin nagusia euskera, euskal kultura berreskuratzea da beste edozein helbururen gainetik. Orduan, estatu horren abia puntua izan beharko lukeen oinarria edo izendatzeko nazio kulturalaren kontzeptua erabiltzen dute. Nazio kulturalaren kontzeptua behin eta berriro agertzen da elkarrizketetan. Eta nazio kulturalaren kontzeptuari ematen dioten adieran ikusten da euskal hiztunen taldeaz ari direla, edo euskal hiztunen komunitateaz ari direla. Beraz, ikuspegi honetan, euskalgintzako eragileen ikuspegian, ba, hiztunen talde horretatik, euskal hiztunen taldetik, edo komunitate horren interesetatik, abiatu beharko luke Euskal Estatuaren eraikuntzak, eta komunitate linguistiko hori zabaltzea, babestea izango litzateke balizko estatu horren helburu edo zeregin nagusia. Esan dezakegu beraz, abia puntu hori, hau da, logikoa den bezala, euskeraren eta kulturaren zentralitatea komuna dela elkarrizketatu diren pertsona guztien ikuspegian. Baina hala ere, guk egindako elkarrizketetan bi diskurtso pixka bat desberdin identifikatu ditugu. Bi diskurtso, lehenengo diskurtsoa eta bigarren diskurtsoa deitu ditugunak. Lehenengo diskurtsoak nazio kulturalaren eta estatu politikoaren eraikuntzaren bateragarritasuna aurrikusten du. Hau da, diskurtso honetan uztartu egiten dira alde batetik euskal kulturgileen proiektu linguistikoa, eta bueno, horri lotuta ba, euskal nazio kulturalaz egiten den defentsa, eta bestetik, bueno, ba, gaur egun sortzen ari diren burujabetzarako proiektu politikoak. Nola nahikoa dela proiektu horien zehaztapena? Hau da, batzutan independentziaz hitz egiten dute, beste batzutan estatuaz eta abar. Beste modu batera esan da, hildo honetako iritziek, bateragarri ikusten dute kulturgileen proiektu linguistikoa eta independentziaren edo balizko estatuaren proiektua. Zeharka bada ere, diskurtso honetan subjektu demokratikoaren onespen bat dago. Hau da, onartu egiten da euskal gizarteko askotariko pertsonez osaturiko ba, gehiengo batzuen borondatearen emaitza izango litzatekeela beti ere estatu eraikuntza, edozein estatu eraikuntza. Orduan, diskurtso honetan kokatzen diren eragileek
Ba, esate baterako begi honez ikusten dute ba gure esku dago ekimena edo parte hartzen dute ekimen horretan eta bar. Bigarren diskurtsoaren arabera aldiz, Euskal Nazio Kulturalaren eraikuntzari eman beharko litzaioke lehentasuna, oraingoz behintzat. Hau da, nazio kulturalaren eraikuntza lehenesten dute hildo honetan kokatzen diren euskaltzaleek. Gaur egun, ba, Euskal Esparru Nazionalistatik edo bultzada daitekeen estatugintzaren aurrean beraiek nahiago dute nazio kulturala eraikitzea. Eta, ba, bai, ulertzen dute, ba, estatugintza oinarritu daitekeela esate baterako, ba, era askotako motivazioetan, motivazio ekonomikoetan edo sozialetan eta bar, baina aldi berean oso argi uzten dute egoera ekonomikoa edo soziala hobetzea ez dela beraiek, hau da, kulturgile eta euskaltzale moduan estatu bati esleitzen dioten zeregin edo eginkizun nagusia, ez da? Orduan, bigarren ikuspegi honetan, nolabait, enfasi handiagoa jartzen da euskal nortasuna ulertzeko modu jakin batean, nortasuna modu nahiko zurrunean ulertzen da, nortasun hori batez ere euskararen gainean oinarritzen dela baiesten da, eta ikuspegi hori beraz, ikuspegi hori esango genuke nazio kulturalean edo oinarritutako ikuspegi bat izango litzateke. Noski, iritzi horiek testu inguru jakin batean kokatu behar dira, eta zer esaten dute elkarrizketatu diren pertsona horiek testu inguru horretaz, hiru gauza baino ez ditut aipatuko. Bat, orain arteko hizkuntza politikak agorturik ikusten dituzte. Zapaia iota ikusten dituzte euskaltzale hauek, eta aldi berean euskalgintza bera mugimendu gisa ahulduta, garai berrietara egokitzeko arazoekin. Esate baterako behin eta berriro aipatzen da elkarrizketetan diskurtso berri bat falta dela euskalgintzan, zailtasunak dauzkatela, ba, bueno, ba, egoera sozial berriari erantzuteko eta bar. Bi, kulturgileak beldur dira gaur egun esparru politikoa bertzaletik sortzen ari diren estatuaren aldeko proposamenek ez ote duten euskera berreskuratzeko proiektua bigarren toki batean utzi. Hau da, ez ote duten utzi euskera eta euskararen inguruko proiektu kulturala, ba, proiektu politikoaren erdigunetik desplazatuta. Orduan, elkarrizketetan indar politikoei buruzko mesfidantza handia adierazten da, eta bereziki indar abertzalei buruzkoa. Orduan, iritzi nahiko kritikoa agertzen da, euskeraren eta euskal kulturaren defentsari zentraltasunik eman ez diotelako indar abertzaleek, ba, beraien proiektu politikoetan. Eta hirugarren gauza bat, kulturgile hauek, euskalgintzako kulturgile hauek badakite euskal gizartearen egoera soziolinguistikoak, kulturalak, de facto gaur egun une honetan ez dutela ahalbidetzen euskal nazio kulturalaren gainean egindako estatu eraikuntza bat. Orduan, faktore hauek guztiek, nolabait, etxipen sentimendu bat edo zabaldu dute euskalgintzan, eta behar bada horren ondorioz, ba, estatuaren inguruko proiektui buruzko, bueno, ba, ikuspegi nahiko kritikoa edo batzuetan eseptikoa, nik uste dut areagotu dutela gizartearen sektore honetan. Bueno, bigarren atalean, lehen aipatu dizuetan, bigarren atalean sartuko naiz orain, eta hemen ere zertzelada batzuk emango ditut euskal nazioaren formulazioak historian pixka bat aipatuta. Nazionalismoa eta bertzaletasuna adiera berarekin erabiliko dut, hau, ohar moduan. Nazionalismo batek nazioaren irudikapena osatzen duenean,
irudi hori noski ez da estatikoa izaten, ez da betirako sortua izaten, aldatu egiten da, eta unean uneko testu inguru sozialera eta politikora egokitu beharra izaten du, eta gainera, irudi hori osatzeko, nazioaren irudi hori osatzeko, unean uneko ezagutzak eta tresna intelektualak eta kulturalak erabiltzen dira jakina. Honekin esan nahi dut, askotan aipatzen den gauza bat, ez da? Ez dagoela nazioaren esentzia bat, edo betirako den nazio bat, ez da? Nazioa beti ulertu behar dugu, eraikuntza sozial eta politiko dinamiko moduan, eta ez beste era batera. Eta Euskal Herriko kasuan ere, gure kasuan ere, Euskal Nazioaren kontzeptua behin eta berriro formulatu da historian zehar, behin eta berriro aldatu dira Euskal Nazioari buruzko diskurtsoak, nazio hori zer den, zelan ulertu behar den esaten digutenak. Nazioa edukiz betetzen duten osagaiak, hau da, naziokideen komunitatea eta besteak bereizten dituzten osagaiak noski eraskotakoak izan daitezke soziobiologikoak, esate baterako nik esan dezaket, gure nazioa arrazan oinarrituta dago. Izan daitezke kulturalak, esan dezaket, ez gure nazioa hizkuntzan oinarrituta dago edo ohitura batzuetan gure ohituretan oinarrituta dago. Izan daitezke historikoak, esan dezaket, ez guk estatu bat izan genuen, beraz, izan daitezke politikoak, hau da, jendearen borondatea, ez guk nazio bat osatzen dugu hori da gure nahia, eta bar. Askotan, osagai horiek guztiak nahasita agertzen dira. Osagai bakoitzak, pisu jakina edo izaten duen arren, une batean. Euskal nazionalismoak ere, Euskal nazioa definitzeko eta irudikatzeko elementu mota horiek guztiak erabili ditu. Eta garaian garaiko testu inguru kultural eta politikoaren arabera batzuk nabarmendu ditu besteen gainetik. Gainera, esan beharra dago, Euskal Nazioaren formulazio bakoitza aldaketa sozialen eta kulturalen testu inguruan gauzatu izan dela beti. Adibidez, 19. mendean, edo 19. mendearen azken herenetik aurrera, Euskal Herriko ingurune batzuk industrializatzen, modernizatzen hasten direnean, eta hor modernitatearen eta tradizioaren arteko talka gertatzen denean, eta Euskal Gizarte tradizionala nola baita esateko gainberan dagoenean, orduan sortzen da Euskal Nazioaren lehenengo formulazio modernoa, Sabino Aranaren eskutik. Aranaren ikuspegian, Euskal Nazioaren berezitasuna oinarritzen da hainbat elementutan, eta historian, legeetan, ohituretan, baina bereziki arrazan oinarritzen da. Arraza izango da, une horretan, nazioaren bereizgarria. Beraz, aranar nazionalismoan, behintzat, hasierako formulazioan, Euskal Naziokideak arraza bateko kideak dira. Egia da, hizkuntzak, euskerak, bere garrantzia zuela formulazio horretan, euskaldunen bereizgarri moduan, baina berezitasun biologikoa izango da nagusi ikuspegi honetan. Urrengo nazioaren formulazioa ez da agertzen 1960ko hamarkadara arte. Lehen Joseba Zulaikak aipatu duen garai horretan aldaketa handiak gertatzen dira. Tartean eten handi bat ere badago, tartean gerra dago, tartean frankismoaren lehen garaiak daude, eta orduan definizio berri hori beste behin ere Euskal Gizartea astintzen duten eraldaketa sozialen kontestuan gauzatzen da. Eta gerrausteko belaunaldiaren eskutik dator, gazte batzuen eskutik dator. Eta garai hartako gazte batzuek, gazte horiek, formulazio berri hori planteatzen dutenek, eten bat errepresentatzen dute aurreko belaunaldiekin, zentzu guztietan, bai zentzu politikoan,
bai zentzu kulturalean, baita zentzu sozialean ere, garaiko giro intelektualaren eta politikoaren eraginak oso nabarmenak dira belaunaldi horretan, deskolonizazio prozesuak daude martxan, mendebaldeko korronte ezkertiarrak bagazteen artean indartsuak dira eta abar. Bueno, kontua da, Euskal Nazioaren formulazio berrian, Euskal Nazioa hizkuntzaren gainean definitzen dela. Euskararen gainean eraikita ulertzen da Euskal Nazioa. Garai horretan, beraz, arrazaren ordez, Euskara hartzen da Euskal Identitate Kolektiboaren ardatz. Eta noski, nazionalismoaren zeregina izaten denez, hain zuzen ere, nazioaren osagaiak eguneratzea eta aktibatzea eta bultzatzea, euskal nazionalismoaren zeregin ere bihurtuko da, hain zuzen ere, euskararen berreskurapena, euskal kultura bultzatzea eta abar. Krugvijek berak, garaiko ideologotako batek, oso argi esan zuen nazionalismoa, euskal nazionalismoa ari zan, noski, nazionalismoa batik bat eginkizun kulturala da. Beraz, hizkuntzari, kasu honetan, euskerari funtzio simboliko politiko bat erantzten zaio, edozein hizkuntzak daukan berezko funtzio komunikatibotik harago duana. Eta une horretan hain zuzen ere hasten da garatzen gaur egun euskalgintza modura ezagutzen dugu mugimendua ere. Erresistentzia kulturalerako estrategiak garatzen zituen ekimen bat zen, herri ekimen moduan antolatzen dena, eta euskal mugimendu nazionalistarekin bat egiten duena garai hartan. Eta gaur egun erarte iraun duen nolabaiteko interpretazio marko bati hasiera ematen diona. Noski, euskal nazioaren formulazio hori gero abertzaletasunak bere praktikan, bere eguneroko praktikan, modu oso malguan ulertu du. Eta hildo horretan esan behar dugu hemen nazioaren hirugarren formulazio bat ere badagoela, behar bada implizitua, behar bada teorikoki oso argi landu ez dena, diskurtsiboki eta razionalki abertzaletasunak jorratu ez duena, baina praktikan gauzatu eta sustraitu dena, eta esango nuke gaur egun inorgu gutxik zalantzan jartzen duena. Eta ari naiz, euskal nazioaren ikuspegi zibiko politikoaz. Bereziki, frankismo osteko garaian, hau da, instituzionalizazio autonomikoaren garaian, garatzen den, indarra hartzen duen ikuspegi bat da. Zergatik, arrazoi desberdinen gatik, alde batetik, egoera soziolinguistikoak ez duelako ahalbidetzen hizkuntzaren gaineko nazio eraikuntza bat egitea Euskal Herrian. Eta bestalde, euskal abertzaletasunak ez ditu estatu baten tresnak izan nagusitasun linguistiko kultural hori lantzeko edo homogeneotasun linguistiko kultural bat lortzeko. Orduan, errealitatea izan da, Euskal Herriko gizartearen zatien di bat eta tartean euskal nazionalista asko erdaldunak direla. Eta de facto, indar abertzaleek nazionalismo zibikoaren identifikazio moduak erabili dituztela azken hamarkadetan, zeintzuk, esate baterako lurraldea eta borondatea. Orduan, nik esango nuke, normaltasun osoz bildu dituela abertzaletasunak nazio zibikoaren eta nazio etnikoaren printzipioak bere praktika politikoan. Bai abertzaletasun konservadoreak, bai ezkerreko abertzaletasunak. Orduan, gaur galdetuko bagenu abertzaleen artean eta euskal naziokide nortzuk dira, segurazki galdera horren aurrean jende askok erantzungo luke euskal lurraldetan bizi diren guztiak, edo euskal, basko sentitzen diren guztiak. Noski,
Horrek ez du esan nahi gizartearen eta euskal politika abertzalearen imaginarioan nazio euskaldunaren irudikapena desagertu denik, eh? Baina nire ustez gehiago izan da euskal abertzaletasunaren identitate zeinu bat praktika politiko bat baino, eta praktika politikoan berriz diot osagai zibikoak eta etnikoak nahasi egin dira, eh? Zergatik, ba, beti ere nazio inklusibo bat lehen etxi delako. Eh? Bueno, eta azkenik, egin dizuedan horre, eskema horrekan, horretan, bilakaera horretan, azkenik, laugarren aldaketa diskurtsiboa aurkitzen dugu. Azken aldi honetan, gertatzen den aldaketa. Etaren osteko agertoki politikoan, agertu dira azken diskurtsoak, buru jabetza beste modu batera edo beste termino batzuetan formulatzen dituztenak, eta diskurtso horiek lotuta daude, ba, ezker abertzaleak agertoki politiko berrian eskuratutako paperarekin, ez da. Proposamen desberdinak dira, pertsona desberdinek egindako, sortutako diskurtsoak dira, baina badituzte beraien artean elemento komun batzuk. Gainera, nik antzekotasun handiak aurkitzen ditut, 60ko hamarkadako aldaketan gertatzen diren gertakarien eta gaurko irrupzio honen artean, ez da, antzekotasuna daude, eh? Hau da, badago alako batean sortzen da diskurtso bat edo diskurtso multzo bat, kasu honetan aurreko ikuspegiarekin austura bat dakarrena, belaunaldi gaztearen eskutik dator, gure kasuan edo gaur egungo kasuan akademiatik datozen gazteak dira, garaiko testu inguru intelektualetik edaten duten pertsonak dira, hau da gaur egungo korronte intelektualekin eta harreman zuzenean daudenak, eta beraz badiot naiz eta diskurtso multzo bat den, ba, eta pentsalari desberdinak dauden horien atzean, badituzte elemento komunak ere, eta esan daiteke aldaketa hildo bat markatzen dutela. Proposamen diskurtsibo horietan elementu berritzaileak agertzen dira. Alde batetik, diskurtso politikoaren osagai zibikoak modu esplizituan jorratuta agertzen dira. Beste alde batetik, fokua ez da ja nazioan jartzen, orain arte bezala, estatuan baizik, eta hemen Kataluniako eta Eskoziako esperientziek nik uste dut eragin handia izan dutela, orduan Kataluniako eta Eskoziako eredui jarraiki, ba, estatu eraikuntza jartzen da helburu politiko, eta hartara, estatu hori lortzeko, erdietxi beharreko hegemonia nola lortu, bide horren inguruko hausnarketa bat zabaltzen da. Orduan, orain arte, abertzaletasunaren estrategia nazioa osatzea izan da, nazio iraikuntzatik gero estatua eraiki ahal izateko edo sortu ahal izateko, eta orain beste gauza bat, beste logika bat planteatzen da. Esaten da, abertzaletasunak alako balio unibertsal batzuk aldarrikatu behar ditu, demagun demokrazia, askatasuna, olako balioak, hau da, Euskal Herriko jende askorentzat eta ez soilik abertzalentzat erreferente izan daitezkenak, eta independentzia eta estatua izan daitezke balio horiek, balio komun horiek defendatzeko bideak. Hau da, abertzaletasunak, nazioa osatzen duten osagaiak defendatzen alegindu beharrean edo, defendatu behar du independentzia eta estatuaren osaketa, bide moduan, eskubide horiek bermatzeko edo demokrazia bermatzeko bide moduan. Orduan, diskurtso berri hauetan kontua da, zelan eraiki, euskal gizartean hegemonikoa izango den independentismo bat. Eta horretarako oso argi nabarmentzen da nazioa, orain arte definitu eta osatu den bezala, ez litzatekeela abia puntu egokia izango hegemonia soziala lortzeko. Beraz, bestelako subjektu politiko bat
eraiki beharko litzateke subjektu politiko berri bat, estatuaren aldeko subjektua, hori eraiki beharko luke abertzaletasunak edo horretan jarri beharko lituzke bere zera aleginak, bere ohiko mugak gaindituko dituen subjektu bat osatu alizateko. Hartara, estatua lortzeko bide horretan diskurtso identitarioek, orain arte, ezaugarri linguistikoa eta kulturala azpimarratu dutunek, noski garrantzia galtzen dute. Behintzat, garrantzia galtzen dute estatu eraikuntzari dagokionez, estrategia politiko horri dagokionez. Zeren, gehiengo baten aukera izateko, balizko estatu horrek, identitatezko osagaiak nolabait alde batera utzi beharko lituzke. Bueno, eta azkenik aipatuko dut, lehen esan dizudan, hirugarren gai nagusia, ezta? Euskararen aldeko mugimenduaren bilakaera. Aipatu dut, orain arte, Euskal Nazioaren, formulazio desberdina zeintzu izan diren, eta hor egonda bilakaera bat, naiz eta hemen, oso azaletik aipatzen ari garen, ezta? Baina modu paralelo batean, Euskararen aldeko mugimenduaren bilakaera bat ere gertatu da, ziklo horietan guztietan. Lehen nazionalismoa formulatzen den garai berean, Euskal Pizkundea izenarekin ezagutzen den mugimendu kultural bat garatu zen. Ez zen orain dino herri mugimendu bat, gero geigarren mende amaieran ezagutzen dena bezalakoa, elite batzuk edo elite kultural batzuk edo osatutako Pizkunde mugimendu bat da. Ez dago organikoki abertzaletasunari lotuta ere, zentzu ertxian behintzat, naiz eta lehen abertzaletasunarekin batera garatzen den, lehen abertzaletasunaren gerizan esan genezake garatzen dela, ez da, eta oso mugimendu importantea da, zeren gero gauzatu diren proiektu kultural batzuk garai horretan formulatzen dira, ez da, euskararen modernizazioaren beharra, edo euskal eskolen beharra, euskal unibertsitate bat sortzeko premia eta abar, ez da. Baina berriz diot, berez ez da mugimendu abertzale bat, eta euskarak ere mugimendu kultural horren barruan, erabilerari dagokionez behintzat, ez du alako toki zentral bat egiten den produkzio kulturalean. Hirurogeiko hamarkadatik aurrera, eta hemen jauzi handi bat egiten dugu berriro eta kokatzen gara beste garai batean, esan dugu hirurogeiko hamarkadan edo garai horretan euskal nazionalismoaren bigarren formulazioa sortzen dela, garai horretan bigarren loraldi kultural bat aurkitzen dugu. Garai horretakoak dira denok dakigun bezala, euskera batua, euskal literatura eta kantagintza berria, ikastolak, helduen alfabetatzea eta euskalduntzea, gaur egun hain arruntak egiten zaizkigun lorpen kultural horiek, ez da. Orduan, garai horretan, hirurogeita hamarreko hamarkadan, kultura esparrua eta esparru politikoa abertzalea oso lotuta agertzen dira helburuetan. Hau da, lehen esan dugu, euskal nazioa kulturalki eta linguistikoki definitzen dela. Beraz, euskal nazioa kulturalki eta linguistikoki definituta egotean, euskara ikastea eta erabiltzea adibidez, euskal kultura bultzatzea, ez dira kultura ekintza hutsak, zerbait gehiago dira. Euskal nazioa eraikitzera bideraturik dauden ekintzak dira, ekintza politikoak dira beraz. Gainera, garai horretan, bai kulturgintza, bai euskal politikagintza abertzalea, frankismoaren zera sasoi horretan, herri ekimen gizantolatzen dira, antzeko mobilizazio mekanismoak erabiltzen dituzte, erresistentzia estrategiekin sortzen dira, eta abar. Orduan,
mugimendu abertzalearen eta euskalgintzaren ildoa norako berean jartzen dira. Eta bi ekintza mota hauek, bai euskalgintzarena eta bai mugimendu nazionalistarena, nahasita agertzen dira. Esan genezake kulturrekintza ekintza politikoa dela eta zaila dela askotan bereizten, ezta, zer den ekintza politikoa eta zer den ekintza kulturala. Beraz, kontuan hartu behar dugu ezohiko egoera batean ari garela edo ezohiko egoera batez hitz egiten ari garela, ezta? Ohiko egoera batean kulturak eta politikak esparru bereiziak osatzen dituzte. Eta hemen esparru erabiltzen dut ez hitzaren zentzu arruntean, baizik eta Burdiek erabiltzen duen zentzuan, ez da Burdiek erabiltzen du xamp delako kontzeptua, adierazteko gizarteetan badaudela, edo gure gizarte konplexuak daudela, nolabait esateko gune espezializatuz osaturik. Orduan, esparrua zer izango litzateke Burdieren zentzu horretan, izango litzateke gizarteko espazio espezializatu bat, bereizi bat, harreman multzo baten inguruan eratzen dena, arau berezien arabera funtzionatzen duena, eta elkar eraginean dauden eragile propioak dituena. Adibidez, esparru politikoko arauak eta interesak ez dira kultura esparruko arauak eta interesak, funtzionamendu logika desberdina da batean eta bestean, kirol esparruko arauak eta ekonomia esparrukoak desberdinak diren bezala, ez da? Orduan, kulturaren eta politikagintzaren kasuan hori gertatzen da. Esparru bereizia direla, bakoitzak baditu bere funtzionatzeko arauak eta baditu bere eragile propioak ere. Kulturaren kasuan eragile horiek izango dira, maila individualean, kulturgileak eta beste maila batean, erakunde kulturalak, instituzio kulturalak eta politikagintzaren barruan, eragileak izango dira maila individualean politikariak eta maila sozialean instituzio politikoak, alderdi politikoak edo parlamentuak edo beste dozein. Baina kontua da frankismoaren testu inguru berezi horretan aldi berean sortzen direla bi esparru hauek. Elkarrekin batera sortzen dira, eta orduan nahiko nahasita sortzen dira eta elkar elikatzen dute. Garai autonomikoa iristen denean, eta hemen beste jauzi bat egiten dugu denboran eta abagunean, garai autonomikoan gertatzen den instituzionalizazio politikoarekin batera, euskararen aldeko mugimenduaren zati batek bere lehen talka dauka euskal abertzaletasunarekin. Edo beto esan da, abertzaletasunaren familia batekin, ez da, zati batekin, hain zuzen ere, botere autonomikoa kudeatzen duen abertzaletasunarekin. Abertzaletasunar garai horretan zatituta geratzen da, familia abertzaleak zatitu egiten dira, estrategia politiko oso desberdinak dauzkatelako, eta euskalgintzaren oinarri soziala abertzalek batez ere osatzen dutenez, horrek euskalgintzan izugarrizko eragina dauka, eta euskalgintza halako krisi sakon batean murgiltzen da. Garai horretan, adibidez instituzio politikoek, ordura arte herri ekimenez egindakoa zurgatzen dute eta berenganatzen dute. Eta euskalgintzaren barruan, jakina da, desadostasunak sortzen direla, botere autonomikotik martxan jarritako hizkuntza politiken aurrean esate baterako. Garai horretan agertzen dira, eztabaida batzuk gaur egun behar bada, ez dakit, apur bat ahaztuta geratu direnak, elebitasuna, elebakartasuna, eta horrelako eztabaidak, ez da. Orduan, euskalgintza, diodan bezala, neurri handi batean desmobilizatuta geratzen da, krisi batean dago, eta orduan krisi horren aurrean sakoneko aldaketa bat bizi du, mugimendu gisa.
bira estrategiko bat bizi du, bere interpretazio markoaren erabateko aldaketa gertatzen da, Etxepetxen planteamenduak zabaltzen dira, antolakuntzazko aldaketa bat ere bizi du, garai honetan adibidez herri elkarteak sortzen dira eta hasten dira lankidetzan tokiko boterekin, euskalgintzaren barruan organizazio burokratikoak edo burokratikoagoak sortzen dira, koordinazio erakundeak eta abar, edabideak sortzen dira, eta aldaketa horiekin guztiekin batera, euskalgintzaren autonomiari buruzko eztabaida bat ere hasten da edo irekitzen da. Hau da, sortzen da marko kognitibo bat, marko kognitibo berri bat, non euskalgintza esparru autonomo gisa aldarrikatzen den gutxienik maila diskurtsiboan. Esaten da, bueno, euskararen aldeko ekimenak autonomia bat izan behar du gutxienik alderdi politikoekiko. Hori da, garai hartan azpimarratzen den ideietako bat. 80-90-eko hamarkadez ari naiz, ezta? Eta eraberean mugimenduaren despolitizazio erlatibo bat ere planteatzen da. Txepetxek proposatzen zuenaren ildotik, euskara bilgune bihurtu behar zen. Eta euskara bilgune, hau da, jende desberdinaren arteko bilgune bihurtzeko, hizkuntzaren auzia nolabaiteko marko ez politiko batean, edo gutxienez marko ez partidista batean kokatzeko alegin bat egin zen, ez da? Baina autonomia maila bat irabazten badu ere, oraindik euskararen aldeko mugimendua organikoki ez behar bada, baina bai simbolikoki eta afektiboki abertzaletasunari loturik egonda gaur eguner arte, 21. mender arte. Hau da, euskaraz aritzen diren kulturgileen artean jakina, baira desbernitako jarrera politikoak daude, ez da, badaude euskal nazionalista ez diren kulturgile asko, independentziaren kontrakoak direnak eta bar, eta bestaldetik euskalgintzaren barruan ere, ba, hizkuntzaren eta politikaren arteko harremana ulertzeko moduari dagokionez ere jarrera oso desberdina daude. Baina oro har nik esango nuke euskalgintza mugimendu gisa hartuta nagusiki euskal abertzaletasunari lotuta egon dela 60ko hamarkadatik aurrera, eta azken urteotan esango nuke bereziki ezkerreko abertzaletasunari lotuta, ez organikoki berriz diot, baina bai simbolikoki eta emozionalki, ba egon da aliantza implizitu baten irudi hori indarrean, ez da? Eta neurri handi batean, aipatu dugun 60ko paradigma edo interpretazio markoa sostengatu da gaur egun erarte, hau da, hizkuntza auzia, auzi nazionalaren adierazpen modura hartuta, ez da? Eta euskalgintzaren hainbat sektoretan, esango nuke oraindino, ba, biziritagoela nazio kulturalaren paradigma hori, ez da, lehen aipatu dudan paradigma hori. Beraz, hemen bi talka aurkitzen ditugu, lehen talka abertzaletasun konservadorearekin gertatu zen 80-90-eko hamarkadetan, eta gaur egun ezkerreko abertzaletasunarekin gertatzen ari da, ez da? Eta hor, aliantza implizito hori hautsita edo ikusten denean, ba, sortu dira berriz ere euskalgintzan kokatzen diren, ba, bueno, ba, kulturgile askoren susmoak eta kritikak gaur egun bereziki ezker abertzalera zuzentzen direnak. Eta badago beste, bueno, ez dute izango amaitzeko edo dena kontatzeko denborarik, baina bueno, hiru gauza. Uste dut gainera nolabait austura hau datorrela euskalgintza bera ataka batean aurkitzen den momentuan, ez da, mugimendu moduan, ba, ziklo sozial eta politiko berri baten, ba, bueno, ba, bere norabidea zehaztu beharrean edo aurkitzen denean, ez da? Euskalgintzaren helburua izan da eta da, ba, euskal hiztunak subjektu politiko kolektibo moduan eratzea
eta gaur egungo baldintzetan hori lortzea gerota zailago dauka. Hain zuzen ere, arrazoi desberdinengatik. Alde batetik oso instituzionalizatuta dagoen mugimendua delako, eta hemen mugimenduarena ezera ikur batekin ipini beharko genuk, ez da, zeren kontraesan bat da terminoetan mugimendu eta instituzioa, baina partaidetza zabalerako, zailtasunak dauzkan mugimendu bat da, nahiko desmobilizaturik dagoena, edo bere mobilizaziorik handienak gaur egun oso erritualizatuta mantentzen dira. Bigarren kontu bat, euskal hiztunek ez dute talde homogeneo bat sortzen, lehen pentsatzen zen bezala, ez da? Eta horregatik nik uste dut hor, euskalgintzak bere tresneria kontzeptuala eta eguneratu beharra ere baduela, nik ez dakit gaur egun adibidez oso egokia den hiztunen, euskal hiztunen komunitate batez hitz egitea, behintzat komunitate hitzak soziologian eta antropologian daukan adirarekin, ez da, zen asko dibertsifikatu da euskal hiztunen mundua, eta euskalgintzak zailtasunak ditu euskaldun eraskotariko horiek dauden tokietara iristeko, bereziki gune urbanoetara, aldaketa sozialak eta ekonomikoak gertatzen diren guneetara eta abar. Orduan, nik uste dut, euskalgintzak, eta ja amaituko duz, uste dut denbora aspaldi agortu dudala, euskalgintzak badituela aurrean desafio handiak, ez da, eta besteak beste da, zelan landu harreman berri batzuk euskal unibertso abertzalearekin edo esango nuke, ez da, hau da, zelan berreraiki harreman horiek, baina beste behar bada oinarri batzuen gainean. Abertzaletasuna bera ere, bideak bilatzen ari dira, ez da, bere estrategia politikoa osatzeko, eta abertzaletasunaren zati bat, behintzat edo parte bat, ikusten da, estatuaren edo estatu eraikuntzaren bidetik, bide horretatik jo nahi duela, eta horrek eskatzen ditu gehiengoak lortzea gizarte konplexu eta askotariko batean, baina euskalgintzak ere bere mailan antzeko desafioak ditu, hau da, zelan eratu subjektu kolektibo bat euskal hiztunen munduan eta euskararen alde daudenen artean dagoen barne dibertsitate hori, barne konplexotasun hori aintzat hartuta, ez da. Nik uste dut autonomian sakondu behar dela, baina uste dut hala ere egon daitezkela bien arteko intersekzioak eta elkartzeak ere egiteko aukerak egon daitezkela bien artean, ez da? Hau da, batak eta besteak nik uste dut bat egin dezaketela gauza askotan, baina beti ere hori autonomiatik, bakoitzaren autonomiatik, kulturaren autonomiatik eta politikaren autonomiatik abiatuta. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ane, zuri, oso interesgarria. Galdera txande bat irikiko deu, 10 minutu edo, nahi duenak hitza hartu. Joseba. Hemen bere disiplinatik etortzen da, eta soziologo onbat bezala eremuak deskribatu dituzu, beraien arteko talkak eta autonomiak, eta bar, eta bar, eta bar. Baina hain zuzen, nolabait esateko, azkenean argi utzi duzu politikaren eta kulturaren arteko talka horretan dagoela auzia, ezta? Eta, bi alderdiak dituztela bere zerak, bere kinkak eta bere desafioak momentu honetan. Oain,
naiz eta soziologikoki erabat ados nagoen zure analisi guztiarekin, galdera politiko bat egingo dizut. Eta soziologia, esan edo, too safe edo, seguru egia da. Adega, deskripzio objektibo honetan, azkenean horrek ez digu, hola, laguntzen digu pentsatzen, baina azkenean galdera beti politikoa izaten amaitzen du, ezta? Eta horrean galdera modu askotara egin daiteke, baina nik modu honetara galderuko dizut, da, zuk uste duzu euskera eta euskalgintza salbatu daitekela estatu bat gabe. Eta galdera honen azpi galdera, o azpi asuntzion eretza da, euskera estatu bat lortuta ere kriston problemak izango ditugula euskera aurrera ateratzen. Ez da hori da nire, beraz ez dut estatua fetitxe zaratu nahi, o ez dut pentsatu estatua euskararen azken soluzioa denik, baina nik uste dut prekondizio bat momentu honetan metzat badela. Horren galdera da, zuk uste duzu euskera salbatu daitekela estaturik gabe. Ze horrek beste spin bat jartzen dio zure presentazioari, ez da? Bueno, esan duzun bezala ni ez naiz politikari, ez da? Horrek ez du esan nahi, egin dudan deskripzioa ere objetibotasun, ez dakit, zientifiko erabatekoan dagoenik, zeren guk beti ere asumitzen dugu, egiten ditugula bai tresna kontzeptual batzuk erabilita, baina irakurketa bat egiten dugu, beraz, nirea ere irakurketa bat da, eta zentzu horretan guztiz eztabaidagarria izan daiteke egin dudan irakurketa hori hasteko, ez da? Beraz, nik ez daukat objetibotasunaren monopolioa soziologoa izatearren. Egiten didazun galderari dagokionez, bueno, nik uste dut euskalgintzak beharko lukela estatu bat, argi dago. Ez dakit horrekin euskera salbatuko litzateken, hori ere ez da segurua, zeren estatu hori modu askotara eratu daiteke, eta estatu horrek politika jakin batzuk egikarituko ditu. Beraz, soziologo moduan nik ezin dut profezia bat egin, hau gertatuko da ez da, baina egia da, estatua gaur egun dauzkan muga guztiekin, nik ez ditut muga horiek zalantzan jartzen, globalizazioaren garaian estatuak dira direna, baina globalizazioaren garaian ere eta askotan ahazten zaigu estatu mota asko daude munduan. Lehene Josebak aipatu du, ez dakit ze garrantzi gutxi edo zeukan eurentzat adibidez Nevadako estatuak, konforme, baina Nevadako estatua, Frantziako estatua, Islandiako estatua, ez dakit, Norvegiako estatua, niri beste eredu batzuk ere badatozkit burura, ez da, eta horiek ere estatuak dira. Orduan, egia da esaten den hori guztia, estatuak gaur egun, aro globalean, eskuduntza asko galdu ditu, aktore politiko bat gehiago da munduan, eta estatuen ondoan aktore ekonomikoek eta garrantzi handia hartu dute, ez da, eta nolabait gaur egungo estatuek ere sare, botere sare horietan, sare globaletan kokatu beharko genituzke, baina estatuak eskaintzen ditu tresna garrantzitsu batzuk, politika batzuk zera gauzatu ahal izateko, besteak beste, hizkuntza politikak edo politika kulturalak eta bar. Orain, hori guztia onartuta ere berriz bueltatzen naiz lehengo ideiara. Estatu batek berez edozein estatuk ez du bermatzen, zuk egin didazun galderari erantzun da, ez du bermatzen euskerak iraungo duenik. Beraz, estatuaren ideia hori defendatzea bezain importantea iruditzen zait aldez aurretik dagoen estatugintza prozesua. Hau da, nondik abiatzen den estatugintza hori? Ze subjektu politiko mota eratzen den? Zelan ezaugarritzen den subjektu hori ze balio printzipioren inguruan antolatzen den eta zenolako helburuak
jartzen diren, bueno, ba, estatu gintza horretan, beraz, hemen prozesua edo bidea azken, zera, emaitza hori bezain importantea edo importanteago izan daiteke. Eta hor esate baterako, ba, nik uste dut, pentsatuta euskal estatu gintza bat, martxan jarriko balitz edo agian ez dakit martxan jarrita dagoen, agian martxan dago, ez da, zeren egiten ditugun gauza asko ere estatu gintza dira. Egunero egiten ditugun praktika politiko asko eta praktika kultural asko estatu gintza horren barruan kokatu daitezke, hala ulertu daitezke. Orduan, pentsatzen badugu estatu gintza hori gintza askoren batuketa dela, euskal gintzak ere, bueno, ba, ez dakit, hor egon beharko luke edo zerbait, izango luke ez da hor esateko, beraz, hori egiteke dagoen gauza bat da eta egin behar dena gintza horretan, tan ikuste dut, gintza guztietan Euskal Herrian badagoela tradizio handi bat, ez? Gintza hitz egiten da, euskal gintza, eta bueno, herri gintza, eta kultur gintza. Bueno, ba, estatu gintza ere, alako ekintza askoren emaitza moduan ulertu beharko litzateke prozesu dinamiko bat, eta prozesu dinamiko horretan, nik uste dut importantea izango litzatekela, bueno, ba, ahalik eta ez importantea bezik eta ezinbestekoa, ahalik eta interes gehien egotea hor nolabait bilduta, ez da? Orduan, nik horrela ulertzen dut. Beraz, ni ez nintzateke jarriko pentsatzen, bueno, hemen estatua goitik bera lan egun batetik bestera agertuko zaigun, zera, aparizio bat, da, ez? Prozesu bat, gintza bat, eta gintza horretan gintza asko. Eta hor, ba, euskararen aldeko, ozera, gintza hori ere kokatuta, nik horrela ulertzen dut. Baina berriz diotsut, hau nire irakurketa bat, eta, ez dakit erantzun dizudan. Parkatu, deformazio profesionala. Erantzuna zen, estatu gintzarik gabe ez dago euskal gintzarik, alegia, estaturik gabe euskarak ez du iraungo, hori da nire galdera, iraunlezak estaturik gabe, baila ez? Ez dakit, agian bai, baina nik uste dut, gaur egungo baldintzetan behinik behin, askoz aukera gehiago izango lukela, estatu baten, bai, barruan, hori nik argi daukat. Objetiboki hola da. Naiz eta esan dizut, gero ez dakigu estatu hori nola konfiguratuko litzateke. Gaur honean estatua zer den ere ez dakigu, zen oso beranoa da, ez dago soberaniarik estatuarekin eta globalizazioen gode eta bat barra. Hortar, erabat ados nago, baina duan, abia puntu bezala, hipotezi bezala, estatua zinekoa non bat da euskararen iraumenerako, ez da? Zure iritziz. Bai. Beste galderan bat? Ez dago, eta ia zetarte daukau, bai ez? Bueno, nik igual galderatxo bat ingo izut. Bueno, indezun irakurketa historiko horretan, eta nolabait iristen gara konklusiora, eta ni ados nazurekin, euskal gintza nolabait, edo dagoela gora batean, bere burua berpentsatze horretan, eta baita ere, ba, iztun komunitatearen eta formulazio eta kontzeptualizazio batzuk, ja ez digute balio, eta gehiago behar badia praktikak, eta zegunetara joan, eta zer egin, zer uste duzu euskal gintzak, zentzu horretan, zer egin barko luken nora jo, aldaketa sozial ekonomikoa gertatzen dien guneetara ez da iristen. Neurri batean bertan goxo dagoen eremu batei eusten saiatzen da eta aldi berean gizarte gero eta konplexuagoa eta ze horretan zerbait irudikatu pentsatu duzu? Bueno, gogoetak denok egiten ditugu, ez da?
Niri iruditzen zait, esate baterako, bueno, lehen aipatu ditudan kontu horiek ez, alde batetik, nik uste dut, gaur egunerako, zera, egokiagoa den tresneria kontzeptual bat osatu behar dela, ez da, eta hor, parkatu. Hor nik uste dut adituak, eta ni ez naiz honetan aditua ez da, baina adituek bueno, ba, jarri beharko luketela horretan lanean, ez da, hau da, lehen aipatu dut, ba, hiztun komunitatearen kontzeptuaren adibidea, ez da, niri ja, osea, barra-barra, zera, errepikatzen den kontzeptua da, eta niri ez zait egokia iruditzen, nik elkarrizketatu ditut, bueno, ba, euskal hiztun asko, eta ez dira sentitzen inolako komunitateren partaide. Orduan, lehen esan dut, ez da, ez euskal hiztunen mundua gaur egun oso dibertsoa da, asko diversifikatu da, euskaldunaren edo euskera ezagutzen duenaren profil hori, bueno, ba, askotarikoa da, ez da, askotarikoa, nik hemen ez dakite, lehen, bueno, adibide batzuk neuzkan apuntatuta, baina berdin da, ez da, hau da, euskera, nik uste dut gaur egun jende askorentzat hasteko bigarren hizkuntza bat, eta euskal hiztun guztiek ez dute euren bizitza osoa euskeraz bizitzeko asmorik, ez gogorik, ez da, askotan euskeraren aldeko motivazio berezirik ere ez dute. Orduan, hizkuntza praktika oso desberdinak gauzatzen dira gaur egun gure gizartean, hau da, batzuk erabiltzen dute euskera, ba, esparru oso jakin batzuetan edo funtzio jakin batzuetarako, batzu lanean erabiltzen dute eta hor soilik, beste batzuk eskolan erabiltzen dute eta hor soilik, ez da, eta askotan esan bezala ez dira hiztun komunitate baten partaide sentitzen. Orduan, nik uste dut gaur egun euskaldun, erdaldun oposizio hori, ohiko oposizio hori baino, arago joan behar dugula, ez da, zeren errealitate linguistikoa askoz ere konplexuagoa da, eta noski ezin dugu egin, euskaldun, erdaldun oposizioak balio ez digun bezala, baina ez digu balio, ba, euskal hiztun berdin abertzale identifikazioak ere, edo horrelako identifikazioek, ez da. Orduan ikuste dut hor, bueno, ba, badagoela hasteko gogo eta behar bat. Eta gero batez ere euskaldun guzti horiengana iristeko eta euskeraren alde berez egon daiteken jendearen gana, naiz eta euskalduna izan ez, ez da, zen ikuste dut horiek ere aintzat hartu behar direla gure gizartea, ba, nik uste dut egin beharreko jauzi bat eta badakit gaur-gaurkoz muga handiak daudela hori egiteko, ba, lehen aipatu dudan arrazoiaren gatik euskalgintza bera gaur egun, ba, bueno, ba, nahiko profesionalizatuta, burokratizatuta, instituzionalizatuta dagoelako eta batez ere, ba, kokatuta dago gune batzutan, baina esate baterako, adibide bat jartzearen, ba, euskalgintzan fokua jarri da batez ere arnasguneetan, ez da, arnasguneak deitzen diren horietan, Gipuzkoan daude batez ere herri txikiak dira, eta egia da, niri iruditzen zait, ba, bueno, ba, hor egin behar dela alegin bat, ez da, euskaldunen konzentraziorik handiena hor dagoelako. Baina horrekin batera, soziologo moduan, klaro, niri iruditzen zait, arnazgune horiek herri txikiak izan da, eta, en fin, garrantzi demografiko eta sozial gutxi daukatela, ez da, eta hau errespeto gutxiarekin, edo ez, errespeto guztiarekin esaten dut herri horiekiko, ez. Orduan, gaur egun, fluxu ekonomikoak eta aldaketa soziokulturalak, ba, hirietan eta gune urbanoetan gertatzen dira. Eta Euskal Herria ikusten badugu demografikoki zelan osatuta dagoen, ba, konturatzen gara esate baterako Bilbo metropolitanoak Gipuzkoak baino biztanle gehiago daukala. Barakaldok
Azpeitiak baino euskal hiztun gehiago daukala. Eta orduan galdera izango litzateke, eta horientzat esate baterako euskalgintza edo euskeraren aldeko ekintza hori ezaguna da, zelan iristen zaie, ze irudi daukate. Fin, nik uste dut onelako gogoetak egin behar direla, ez da? Eta benetan, euskalgintzaren helburua baldin bada, subjektu kolektibo bat eratzea, euskal hiztun horiek guztiak euren dibertsitatean aintzat hartuta, ba, denengana iristeko, claro, moduak asmatu beharko dira. Nik hemen, claro, erronkak baino ez ditut botatzen, ez da, eta hori egitea oso erreza da, gero badakit, hori, bueno, zelan aurre egin horri, ez da, ba, horri ez dauka soluziorik, ez daukat. Baina bai pentsatzen dut, horretan ere pentsatu behar dela. Ez dakit, baina agian nire burutazioa tira, eh? Bueno, orduan, urrengo itzaldiri emango dugu paso? Ez, bai, bale. Bai, ez dakit. Aitorri nahi zalantzaz beterik, ez dakit.